Arratiago eskualdeak gabezia nabariak ditu garraioaren ikuspuntutik. Lehenik eta behin, Arratiago herritarrei gogorarazi nahi diegu herrien arteko konexioen ardura Bizkaiko Foru Aldundiarena dela. Normalean Bizkaibusen bitartez egiten dena, eta ez udalen ardura. Bizkaiko Foru Aldundia beste eskualde batzuetan proiektu faraonikoak, Surpesurra, Surfluviala, Variante Sur dabien bitartean, egiten dabien bitartean, Arratiako eskualdeko garraioa erabat ahaztuta dauka. 2022ko amaieran, hauteskunde kanpaina bete-betean, Bizkaiko Foru Aldundiak Arratian bide-hondalako proba piloto bat martxan jarriko zuela iragarri zuen. 2024ko urtarrilean jarri zen martxan eskariaren araberako garraio sistema. Eta horretarako 900.000 euro inguruko inbertsioa egin zen, 75 urtetik gorako pertsonei bideratua egonda. Behin proba pilotoa bukatuta, Bizkaiko Foru Aldundiak erabaki du ez duela diru gehiagorik jarriko Arratian bideon zerbitzuak martxan jarraitzeko. Hortaz, jada, inbertsioetarako diru gutxi daukaten Arratiako udalek hartu beharko dute proiektua finantzatzeko ardura. Arratiako EH Bilduren ustez, hori arduragabekeria izugarria da, Arratiako udalek ez direlako gai 900.000 euroko gastu berri horri aurre egiteko. Hala ere, beharrizan handiena duten herritarrentzako eskariaren araberako zerbitzua berriro martxan jartzeko prestutasuna adierazi nahi du EH Bilduk. Horretarako, eskaintzen zen zerbitzuari egokitzapen batzuk egin beharko litzaizkioke kostua murrizteko eta berau bideragarria izateko. Zerbitzuaren kudeaketa eta plataforma informatikoaren sinplifikazioa, eskariaren araberako zerbitzua ohiz kanpoko egoeretan soilik erabili beharko litzateke, herriko edo Igorreko osasun zentrora joateko, Galdakoko ambulatoriora joateko edota Usansoloko ospitalera joateko. Garraioaren gehiengoa Bizkaibus zerbitzuaren bidez eskaini beharko litzateke. Horretarako Bizkaibus linetan honako moldaketa hauek egitea planteatzen ditugu. 1. Autobusen maiztasunak handiagotzea, gehien bat puntako orduetan. 2. Zeanuritik Bilbora doan autobusa, autopistakoa Usansoloko ospitaletik pasatzea. 3. Autobus gehiago Galdakako erdigunetik pasatzea, bertako osasun zentrora heltzeko ahalbidetuz. 4. Udalek Gurutze Gorriarekin hitzarmenak sinatzea mugikortasun arazo larriak dituzten pertsonak mugitzeko. Eta 5. Leioako Euskal Herriko kampusean eta Gasteizeko kampusean ikasten duten ikasleentzako autobus zerbitzua ezartzea. Nolanahi ere, Arratiako EH Bilduren ustez eskualdeak garraioarekin dituen arazoak ezin dira partxe batzuekin konpondu. Eta horrek luzera begirako hausnarketa eta parte hartze prozesu bat eskatzen du. Gure proposamena, Arratiako herriak autobus zerbitzu egoki batekin, Lemoa sortzea aurreikusten den intermodalarekin konektatzea litzateke. Hala ere, horrek eskualde mailako hausnarketa prozesu bat eskatzen du, eta horretarako Bizkaiko Foru Aldundiaren prestutasuna beharrezkoa da. Arratian garraio duin eta publiko baten alde.